apairukote. Hartu lekuak. Hori da, venga, guztiok txaloka. Hop, hop. Nora ote boaz, zukezan, aurrera txera, zukezan, jokuan hola. Izarrak taldea oso oso ondo egin duzu, ze moduz atera? Ondo. Pozik? Bai. Baita, galdera bat daukat zuentzako, zuek non ikasten duzue, ustez ez dala argi geratu? Odonda Praizen. Ah, horregatik kamiseta igualak ekarri dituzue, bale, orain zentzua aurkitu diot. Eta, ze, esan diate patio orduan entzegatu duzuela? Bai. Bai, baina bakarrik entzegatu edo jolastu ere? Bai. Biak, denentzako denbora aukizu, ez da? Ba, nik uste oso ondo induzuela, ez? Ez? Bai, ez? Bai, hoxe, oso ondo! Primeran txalo beroak!